Kaixo, txorinatarrok, osteguna daukagu, Zigor Iturrieta. Eta horrekin nik errezta berezi bat ekarri dut. Zeba? Zoze, harina, entzaladatxo bat. Apirillak amarra dalako eta zenbaki borobila dalako. Errezta borobila. Vale, eta? Eta horretarako ogi borobilak egingo ditut. Vale. Gero gisa txigortu. Eta izango da, entzalada bat ekialde hurbilekoa dana, holan ogi frigituakin, txitxirioekin, ospinolio berezi batekin, burrata jarrikotzat, beraz, fatux entzalada, baina fatux entzalada tradizionala kanpuan utzi da, zehose desberdina egin. Alfatux, esaten da moduanan, egin genuen nik egin nuen, gaina errezeta motza egin nuen nik, errezeta motz moduan, aurreko denboraldian izan zen dut, eta ogia enuen egin, azkenean da, txigortu eta hor ogia eta gurinarekin angia erabiltzen dutela egin genuen, eta bai, bueno, zuk gainak kinoa sartu hori? Kinoa kurruskari bat, burrata, txirioak, ziapea, moldatu da, alfatux entxalada modernoa. O alpatriz fatux. Alpatrit fatux. Eta alzigor fatuxek? Alzigorrek, alegina egingo du, holako gazta tortilla kurruskari bat egiteko, ez dakiz zerratarako da, baina, asmoa hori da, hortik jungo da, zerbait ezberdina, ez da izango, astu zuen, buruan dauzkazuen gazta tortilla guztiak. Ez daukaz zer ikusirik. Arrautza eta kasta izango du, hortik aurrerakoak, gurekin ikusi. Misterioa. Nirea ez da hain misteriotxua, baina aratabe nik pausos-pauso kontaukotzuet. Zelan joaten dan, holaxe. Lehen da bizi, ogisa ingo. Legamisa uretan disolbatu, irinakin, gatzakin eta olixuakin 5 minutuz nahasi, gero horia apurtxo bat altxatzen utzi, bolatxuakin eta plantxan ingo ditugu. Bitxartian kinoa egosi, gero gurinetan ondo txigortu kurruskari egon arte, eta beba ingo ziape ospinolioa. Horretarako berakatza ondo txikitu, ziapea, aiztia, ospina eta olixua gehitxu eta nahasi ingo. Eta gero izango da dana plater baten oinarrean jartzea. Letxuga, luzokerra, tomateak, tipula, burrata, kinoa, txitxirioak, gazta, ogia eta ospinolio. Beraz, badauka ulana, eta ogixakin hasi baino lehen, nik lehena nahi dutena kinoa ikia dela, kinoa egosten jarrikot. Horretarako bi dugu, kinoa bat, ura bi, gatza. Eta aleti levante, empate. Ixa. Bai, zeba, ez dut harrapatzen. Futbolan kiniela. Bat, bi, ixa. Levante las palmas. Mutien txistea. Ez nik futbola, Patri, justo futbol kontuak ez, baina bada, nik uste dut, ez da inoiz, baneukan lankide bat, oso amorratu zala, eta itxe zituela astero futboleko, eta berak esaten zean, Aleti Celta, da hor jarri behar dozu, ero bat, ero bi, horra joltzen az, bata da galtzen dagoela, bisa da irabazten dagoela, eta isa da empate. Bueno, segun izena lehenguan ordan, baina bata da lehengo ekipoak irabazten dagoela, ez? Osa, Aleti Celta da, batak irabazten dagoela. Aleti Celta bi jarriko bainun, Celtak irabazten duela, ez? Hori da bi, bale. Eta isa da empate ikan baduen. Nik benetan esate dizut, hontan, kinielak eta olako gauzak, loteria ez dut hartzen, eta hor bakarrik begiratzea dala, pentsa. Baina pegiratzen behar da, ez dira bota behar gero, zero nik hor papel pila botatzen dut, eta tartean inoiz norbaitek oparitu izan didan olako loterin bat. Baina, kontatu zein behar duzuen, Patri, eta ni hemen, ensala inguruan pixkatitzen ingo du, eta arabiar herrialdetako kontua ekarriko ditugu. Hemen txauka hau ura, hau hemen ondo jarrikot, hemen txauka hau ura, epela, eta bertan disolbatuko dugu legami freskoa, eta horrekin ingo dugu ogia. Egia da, errazta oso tradizionala dela ekialde hurbileko herrialdietan, eta doia, bere izgarrixa dana da, ogisa daukala. Italian badau, adibidez, pantzanela, Espainiako hegoaldian uste dut, badauela holan bateon bat ogisa botatze dutziela, Murtzia aldian, eta, badau... Txesarren zala dahi ez aio botatzen ogi txigorkisa. Gero txigorkisa, hemen ere, ogia gurinetan frigitzen da, ez, edo ogia botatzen zaio. Eta bada, ez dakit, entzalada lusatzeko, edo testura nolan modu desberdin bat jateko. Atzo inzen un budinean bezala, ez botatzeko ezer. Aprobetxatzeko. Ez botatzeko ezer. Argi dauzeko. Atzoko ogia sobaratu zaigula, lasai. Hartu, olio pixkatetan, ero gurinetan, ero frigitu, ero txerrik antzetan, nahi duzuena, eta ero ensalada igota, eta ikutu kurruskari hori, gaina asetu ingo gaitu,
testuran beste gauza bat izango da, gurinetan frigitzen dugun hortan zaporea ere nabarituko dugu, aldatuko di, orduan, bueno, dana ontzeko da, ez? Bota, behintzat ez dugu botako. Eta, bueno, inditxugu hemen txegogi lauak pila bat. Eta hori, sartaian, gaina oso herrialdara bierden osoikoa dira holan sartaian, baina egia da, bitu, ensala dau, Jordanian da, handik bada tipikoa, gukan, egon ginen ezken nuen daztatu, eta hemen hainbat eta hainbat errezetak uste ditugu Jordaniako ogia, bueno, Jordaniaz herrialde arabiarretakoak barkatu, eta han erabiltzen dutela sartaian indakoa, baina gukan ikusi genuen ogiak egiten da danak labeetan ikusi genituen, egia da esken nuela ikusi holan inun sartaian egiten zuten ogirik, danak ikusi genituen labeetan, holan opila antzekoak, holan gure taloan antzekoak, eta han ogi asko erabiltzen da, ogi lau hauek, ez da, ez pentsa gure hemengo ogi haundi bat holan zabal, ez, ogi lauak, eta asko erabiltzen dira, hori goiara moduan, ero lagungarri moduan, ia, bueno, jaki guztietan. Eta ia da daukela, bueno, gauza hon bat guriekin alderatuta. Guriak, altxatzen utzi bide denbora guzez, gehiago landu bidie, labian denbora gisa dalkie, hau, orea segitxuan eitzen da, eta sarta ginen be, minutu pare bat alde bakoitzatik, segitxu. Hauetako askorik, asko ez daukaten legamirik, ogi asko ez daukaten legamirik, orduen ez da hor hartzidura bat, ez da atzoko opila bezala ez, bi hiru aldiz altxatzen itxoin behar, ez. Horrek orea galdu, eta, bueno, lehen zango zuen bate baino baino, gu bagenokan hori, gure taloa, betiko taloa ere, hori esan altzatzen, hori errekezukan, ez erben beharrik, egin talua, orea hain, pla, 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 ipini sartaian ero plantxan, eta buelta eta barrura. Bueno, esan dago, ensala hau da, herrialde arabiarretatik dator, gehien bator mediterraneo inguruan dauden herrialdetan, eta hautziero esan nahi du, fatuz izenak hautzia nahi du, eta da, esaten du pixador gainean, ensalan gainean dana hautziero jartzen dugun hortan, ogia be holan pusketak eta jartzen dira, normala da moduan jartzen ditugun barazki guztiak ataletan moztuta jarriko ditugu, eta bai erabiltzen dutela batzutan, eta nik han Jordanian egon itzenean erosi nuen, han hartu eta ikusi nituen espezia pila eta venga, beti erosi gauzak. Gero ez dakiz zertako dan, etxean probatu izan ditut. Fatu xentsaladari edo gixai botatzen espeziak? Fatu onsaladari. Horrek hartu ez da zuna? Sumak. Sumak. Sumakak, da, holan, gaina holako zitriko, azido puntu bat badauka, nik humusari bebota izan diot, limoi ez dudanean izan etxean, hau botatzen nion, eta nik humusari beti limoi botatzen da. Orden, holako, bueno, azido puntu bat ematen dio, eta hor neukan hori goratu naiz, gaina, bueno, oraindik, 2021 kadukatzen da, ez da, inungo arazorik. Perstutu, ez, 2021 bat, ustot pasazala, Ez, 26, ez que honek gauzak oso txiki ikuste, dituzte hemen distantzia jarri gara. 2026an, ez da problemaik, bota zumak. Hore, botako txate, Bai, bueno, ospinolioai gero siapea, estixakin eta ingot berakatzapurtxo batekin, eta aldotzat. Bueno, ondo garatu guzan. Daukagun hontan, erabili dezagun, ze bestela bakizu horri biliko dela bueltaka ez da izen denboran, eta alako batean okurri dautuko zaigu, erakusiko dugu, ez da ekin nun erabiltzen dela, eta hortarako ondo etorriko zaigu, ze bestela erosi beharko du beste horrelako poto bat, azkenean, 3 euro balio dituela, eta erabiliko du apur bat errezeta hortarako, eta ez du erabiliko. Orduan, hori hemen askotan iten dugu hartu, eta beste zerbaiti bota, eta, bueno, agian probatu, ondo geratzen bazaio, bikain, eta bestela, animo, segi jolasten esaten da moduan. Hori da, hemen txekino egosten, ogisa utziko apurtxo bat pausatzen, edo egoten, eskuak garbitzu ditut, segia da, irina eta ura artian ibiltzen bazara, eskuak sartzen, gero itxaskor da geratzen gatzu, holaxe. Berez, ontsa garbi ditu dela. Hasiko naz, babitxu, sumakan espezia ontsa erabilikot. Ontsa hori, ospinolioa ingot, orduan, oliba olioa, hementxe estixa, ziapea, berakatza bebai, ondo txikituta jarrikotzat, eta betxu, sumakana hartzen dutzut, ospina eta olioa, nola ez, bestela estan ospinolioa bat izango. Oso ondo. Bueno, barazkia dauzkagun ontan, Patrik, galdera. Iazko urtean. Erresa, galderia. Error bada, zerrenda, gaur egun bakizu zerrendatan eta egiten diela.
ez? Tanetalako. Eta bat dago, bueno, barazki eta frutan konsumoa. Zein izan zen urtetik urtera zen batekoa dan, eta hortik egia da urtetik urtera jeisten ari dela, fruta eta barazkien konsumoa, orokorrean. Eta hor, dago olako zerrenda bat, nun zailkatzen ditu, banatzen ditu, ez? Alde batetik daude barazkiak, gero beste batetik frutak, gero ostozko barazkiak beste alde batetik, lekaleak eta beste alde batetik, eta hor, pixkat, atatzen duen. Baina barazkiak orokorrean hartuta, zein esango zenuke, dala barazkietatik gehien konsumitzen dana. Gure inguruan. Nik esango nau, aldotzu diru esan, odan igual asmatzeko urbian hau. Nik esango nau, tipula, tomatea, eta berakatza. Tomatea. Goleada, esaten da, asko batik, zegatik. Ze tomatea aipatzen dugun honetan, bakarrik imagine, normalean ensaladan ero esango genuke, ez? Saltzatan. Baina, zenbat eta zenbat, saltza, ketchup, udan zenbat eta zenbat, hor Andaluzi aldera juten bazaretero, hor zenbatetan sukuetan da horrela. Gazpatxotan, pizza horean, oinarri. Hori da. Hain pila bat eta pila daude, eta hor irabazlea, tomate izango zen, tipula ere hor daukagu, baina tipula bakarrik bada, egia da, zerbait oso zehatzerako dala. Ez? Oda, erabiltzen dala bakarrik, saltza, kosinatzeko, baina ensalada izen bat botatzen dio. Ensalada bati nahi dut esan, ni asko gustatzen zait, baina zuk kipula txikia dala, tipula hori, horren erdia botako zenioke? Bai. Ez, orduan ez dioz horren beste botatzen. Ordea tomate bat eropi, bota aldizkiozu. Letxuga, bota aldo jozu, hortik izango zen. Gero, ostodunen artean... Letxuga, ez, izango da. Bai, zehazerbak igual? Ez, gehiago, zehazerbak eta, zehati, letxuga baino zehati da gehiago. Ze letxuga bakarrik ensalan jaten du. Ja. Eta zehazerbak, konsumitzen dira, izostua saltzen dituzte, eiteko bexamela gero eiteko, izoskutua pila bat, ensaladan jana, honek aipatu zenuen, lehen gunean, honek lehen ostoak ataratzen dienak horrek ensaladan eiteko, lehenko kimuak, kozinatuta jaten duzu, orduan, letxuga baino gehiago jaten da, zehazer ba, Orduan, hor, endibia eta eskarola gutxien, ja, gusto urtoso mestie zerbait oso sasoikoa, nahiz eta guztian zer ikusi aldugu, baina bada, nik eskarola era bat identifikatzen dut neguarekin. Eta endibia bai. Eta endibia la ere, sasoian ez ditut erosten. Ez? Jaten ditu, ni jartzen dizkate endibiak eta gustora jaten ditu, baina ni nire etxerako ez ditut erosten. Ze tipikoa izaten zen endibiak roquefort gaztakin. Eta laranja talakin. Kombinazio hori gozoa eta gazia hori ni anaiak erakutsi zian eta oso ona geratzen da. Benetan. Zego xua. Zumaka gehi. Zumaka izan da, Zumaka izan da garaia. Bale. Hemen txurauko. Nik uste tego zitea dagoela. Tapa, jarri ez, hor bere lurrunak initen juteko pixanako pixan. Ze hori, azkenean behar duzu? Ez, ontxe ingo duguna horia txigortu. Gurinetan txigortu. Ze nahi duguna kinoa kurruskaria. Ez que nik irakorri zuk tortilla kurruskaria inbizinula da, enbidixak sartu jaten. Ja. Tramposa. Bai, beraz. Hau, lurrunetan. Eta hasiko gara, hori, apurtxe bat gurina... urtzen, bakitzu, zu baxuan, gurina urtzen dugunean, holako marroiska koloria hartzen da, holan txigortu zaporia, ur zaporia esaten da daukala, ura, ez urana, baizik eta urrana. Beraz, zapore hori nahi dutzago eman kinoari eta kurruskari puntu hori. Vale, oso. Gure entzalada, hobetzeko edo. Bikain. Frutan zerranda ekarri zu baita. Bai. Frutetatik nik uste dut asmatuko zula. Zein da gehien jaten den fruta? Anana. Banana barkatu. Banana nola jaten duzu? Eske banana nik uste dut dela kontsumituena, ez? Bai. Zagarra edo, izango da. Laranja. Amigo. Zukuak. Claro. Azkenean, laranja jatetu, laranja moduan bai pila bat, baina askoz gehiago zukuak. Eta zenbat, gaina,
Bueno, a ver, zukua deitzea batzui ere, Patri, hor juten garenean supermerkatutara, eta laranja koloreko, zenbat eta zenbat ontzi dauzkago, eta hor jakinin behar da irakurtzen, zukua diren, kontzentratua diren, hor daude, umentzako direna batzuk oso tipikoak. Azukre pila daukienak. Azukre, eta ez da, laranja, hola, erakutzi gehiete laranja, eta gutxi gehiago. Bai, hori izango zen, gero sagarra, baina hemen, trampa daukau. Bigarren postuan meloia egongo zan. Bigarrena, larainan ostien? Bai, bakusegatik. Menauen sekula esango. Kiloka dalako estadistika. Karo, kiloka iten da. Orduan, zenbat pisatzen du meloi batek. Alata, be? Baina meloia, ostra, jaten da, Baina, gudan bakarrik. Bai, zera, egia da, ez da, badala zerbait, urte erdia baino gehiago jaten izaten dugu meloia. Orduan, eta pixua dauka. Orduan kilo kaiten danez estadistika hau, urtean zenbat kilo fruta jaten dira. Gehien laranja izango zen, gero meloia. Nik beneran konbentzituta banana izango zela. Ja, ez da. Eta banana bitu piloa jaten direla, eta ala ere, aipatu genuen txorienen, urtero zenbat tona banana botatzen dituzten. Ze bestela, merkatuan, gaizki egiten zerbait, da? Presioa egonkortzeko. Zeratik ekoizten da hainbeste. Badakizue, salduko dituzuela 10, zaitik ekoizten dituzue 13. Hori da... Ez dakit botanikak gauza izango da, zua izan dako nadalako, edo ez dakit, ez jakintasunetik esaten da. Bai, bueno, hau geizten jongo da. Segu behintzat ikusi dune egon geharenean horre Kanariar uartetan da, Palma uartean batez ere, han banana zuaitz pilo bat, ez dala zuaitza, lore bat dala, piloak kendu dituzte oin aguakatea sartzeko. Horre suposatzen du, suposatzen du lehortea? Lehortea lehen eta behin, ze ure... Gainera, urez ez dabiz oso ondo hor Kanariar uartetan, Ez. Hor behitu, Madeiran egon ginenean, hango Madeirako ardo ekoizle bero, hango upategi hauntiena, jatorri Bretainiarrekoa, inglesak ziren, diru asko inzuten. Uarteko, esan dezagun, jauntxo garrantzitsuenetakoak. Beraien, oin eramaten zuena upategia, hau familiakoa zan anai bat, horren anaiak upategia eta astu utzi zuen, eta zein zituen hor dauden Kanariar uartetan dauden akuifero guztiak erosi. Benetan? Bai. Basak izen zeo zer orduan. Bai, ikusten horrek, zerbait bazekien, eta ura, eta hori, enpresa asko ari dira, elikadura munduan dauden horren lobby erraldoi horiek, munduko honek akuifero, iturri guztiak eta erosten ari dira, badakitelako, akusita nola doan mundu hau, urte batzu barru, urrea baino, beharrezkoa behintzat bai da, urrea nik uste dut urregabe bizial gara, urri gabe ez, eta ez dute urrearen presioan salduko, baina argi dago, desente igoko dala ura, eta izango da gutxi batzuen jabe. Esaten zan, edo nik beti da nik irakurri izan dut, 3. gerra edo mundiala izango zala ura arrazoegatik. Ez dakit hori gehiago entzuten dan, edo ze puntutara inon hori egixe izango da, baina entzun hori entzuten da. Gizaki gura behar dugu, eta azken aldi hondan, gero eta lehorte handia bat, euria botatzen duenean, ikusten du, botatzen duela, bizitza biharren bukatuko basa moduan, baina, tamalez, horrelako kontu, botella bat urena horrek ikusten duzu, zenba balio duen, nora juten zareten, hori lotzagarria da. Honek ez dauka, jaura gutxi dauka. Bale? Berez? Hemen, ingo dituzuna, gutxi gara txigortu pixkat, ez? Hori da. Gutxinaka, joango garea. Bale. Baitu, igual, hemen utziko zut. Zure benpe. Nik zein ditut. Ez, baina, hartu hemen txerauka. Gore jara bat oso? Bale, oso ondo. Venga, hau ni kontu. Hori, zure kontu? Zenbatik jarri oso. Zazpi. Venga, perriko gana. Emoio, keurra. Kurruskari? Kurruskari. Zu kurruskarien erregia zarela entzun dut, eta... Ez. Horrei do kurruska.
kurruskua da ogiaren mutur. Zuek zer zineten, eskolan, ero ikastolan? Ni kurrusko salea beti. Ni ez. Ni kurruskoa bakarrik zerbait ezitzaidanean gustatzen, ze kurruskoa oso hona zan, mamia kendu, han sartu arraina ero zeona, mamia jartzen zenion, pixkatolan gorantza urtetzen zen. Baina, zu mikua zinen jateko? Oso. Bai? Ales baino okerragoa, eta billo ales mikua sala txikitan jateko. Ni oso. Orduan, nizatik initzen sukaldarien... Enauen esango? Ni sukaldarien laguna initzen, Lourdes eta Milana, asko maiten ituelako, zoragarria zielako, sukaldea gustatzen zitzaialako, baina gehien bat, gustatzen ez zitzaidan zerbait zegoenean, beraiek zigorrentzako beti zerbait berezi itezutelako. Eta guk hemen, atzo zein genuen, Patri. Atzo, sobratu zaizkigun hemen budina, eta gurinezko pilak, hartu eta txak, barrura sartu. Bai. Eta, bueno, jendia mimatu, gozatu, ondo eraman beraiek, momentu ematen behar baitu zerbaitetarako. Favoreren bat? Bai, beti gu izango gara, noizean behin, hona etortzen diren, bikote jatorrori janari ekartzen digutenak, eta nola esango diegu ez etzoiei. Orduan, da hori da estrategia soldata igoteko? Juan eta... Bai, euskatu, eskatzea hor nik hori indut, eta bako zer erantzu ziaten. Eskatzea libre. Gero ematia, ez? Bueno, baina, Patri. Bueno, ogia plantxan ingo oliba olio apurtxo batekin, eta berdin da, imagina, olako forma geratzen gatzuela, edo esain politxa, esain borobila, segero, entzalada honen intentzioa da, ogia. Artazixekin edo labanakin mostia holan iruki txikixetan edo laukitxetan, eta hori, entzaladan jartzea. Beraz, ez eskatu. Hor, pusketak ez du jartzen, irukiak izan behar diren karratua, borobi aldera, hexagonoak, irukiak ingo jozo? Bai. Vale. Eta hori, da, gero jateko errezagoa dalako, ero argazkian politago ikusten dalako. Zigor, dana, estetika kontuen gatek. Vale, honekin ataratzen baduzu jaki berezi bat, ero berria, eta komerzializatu nahi baduzu Europa mailan, bakizu zenbat tardatuko dizuten hau aurrera botatzen? Zenbat? 7 hilabete bataz beste. 7? Hilabete bataz beste. Osea, produktua sortzen dozunetik edo... Gaur egon kejakaria bakizu ez, sukaldaritzan mundu aurrera doan gauza bada, produktu berriak asmatzen ari dira, lan eiteko gailu berriak, eta horretana, bakizu, honek Europar Batasunak batzu okei eman behar dira, oza, nahi dut esan, zigiluak eta aurrera joateko. Bueno, hemen, kejatu jendia batzuk, Europar Batasunan kontu hauek, bakoitza nahi duena baino, polikiago omendi joaztelako. Esate dute, eta bataz beste, 7 hilabete, hemen, aipatu gendun, nor izan zen, Julen Bazek eta ez zuten atara olako labe berezi bat, zeinek txuleta elektrizidadearekin, txuleta puntuan usten dizu, 10 segunduan, ez da izen bat zan, olako zerbait. Kao, zu kontu hori nahi baduzu, gero, merkaturatu eta ez da izer, pasatu behar dubitola, ez da izoak, gero kontrolak, gero den alakoa. Bataz beste, Europan, 7 hilabete pasatu behar, eta horrean pixkar jendek kejaga egiten da, horrekin, ez dakit, gelditu, ero mantzotu iten dela aurrera itea. Ideia berrixak eta, holan, ez dakit, jendia bai, gogoa igual kentzotzazuz, esaten dabe, hain zaila izango da, ez? Bai, eta lehiakortasunari kalte iten dio, beste herrialde batzuekin, holako, eta gugoin janari kontuetara pasata, baina orokorrean holakoa dela, eta, ero burukarrazia gehiagizkoa dela, esku askotati pasa behar da, etxe hori, ni lehen inoiz daizu paperak egin behar zenituena, ez da, polikireldiko karneta teateko. Eskatzen dizkizut ez da izan gauza. Haze drama. Eta, Haze drama. Bai, baina jun, eta beti zerbait falta zen, ez? Eltze zara ara, baina ez dira zuekarri, ez dakit, zure portaleko ez dakit. Empadronamientoa papela, edo danako. Super bateko txartela, ez da zuekarri. Bai, hori ez dira zuekarri. Eta joaten zara super bateko txartelan bila. Bueltatzen zara da, baina oin falta zaizu, ezin zen idan esan hori lehenkoa. Bi aldiz etorri behar nahiz ona. Horre ematen du ernegu bat. Eta argazkia, irripartzu ezin zagertu argazkian. Ez honan pixkat... Serio. Serio agertu baza, hau gauza serio, polikiroldeiko karneta zerbait serioa da.
eta irripartzo agertzen badazara, ez da ondo. Jendiak pentsauka, kirola itxen, ondo pasatzen zabizela, eta hori da, ez. Orduan, bueno, batzuk jaiten dira. Oztopoa dira, ero, claro, entzun beharko da, bestaldekoen bersioa, ez? Eta egia da, beharrezkoa dira, baina nik bai pentsatzen dut burokrazia eta asko gauza asko aldiela arindu. Nik, bakit zuzenbidea ikasi nahuela, eta nik beti zuzenbideakin daukat olako, kontrako zehose, ez kontrakua, baina pentsatzen dut, azkenean ez dala herritar guztixontzako. Azkenean, hizkuntza juridikoa da hain formala, nun jende askok ez dauen ulertzen. Eta azkenean, zuzenbidean helburua izan biko zan, nere uste apalez, herriko urbiltzea eta herria laguntzea, ez? Zera, azkenean horretarako da zuzenbidea. Hori da, notariora joten zanen ara, hori da. Ado zaude, bai, sinatu hemen. Bueno, zigor, ebentxe, 3:20 enya. Horrek baia kurruskari itxura behintzat bauka. Hemen hau zure okeia entzun arte. Agindutan. Bai. Beto, guzti esaten asko dala hemen Europar Batasunan zenbat herrialde gaude, 27, ez? Bai. 27, bueno, bakoitzak bere arauak ero ditu, eta batzuk A esaten dute, bestek B esaten dute hor, eta gau, denak, ero bide berdinean jun arte, arazo gizatzen dela. Bueno, bauko bitartean, hau, aputxo bat garbitxu inbidogu, hori, bai, epeltzen utziko, eta ontxe, bihatuko gorako plater polit bat, eta bertan jarziko gara, oinarritxa jartzen entzaladanak. Eta, hau, oso gauza exotikoa, letxuga. Ala, eta holakoa da letxuga da benetan? Bai, zepoltzako bagarra ikusi osu edo. Bai, nik enuen. Koitxaua. Bueno, ogia ikusten oso, hasi garela ja jaten. Hasi za irukiak egiten, ja. Eta non bota dituzu irukiak. Bakizu, egin bidala dana. Patri. Eske bestela? SK420 ezinen ibiliko eraten. Zer? SK420. Ez dakiz edan bez? Ez dakizu zer dan SK420? Ez dakitzan. SK420 da, irailean merkataratu zuten sagardo kanabiko. Oi, ama, ez dakiz eia zazmatu. Hori zaztigarra da? Bueno, Nafarroan egin dute. Nafarroan egin dute SK sagardo kanabikoa, sagardo kanabikoa, eta ero 420 da kanabisari referentzia egiten dion zenbaki kodea. Egin dute, kanabisa erabiliz sagardoa, esaten omen dutenez kombinazioa zaporetan da oso ondo doa, hala ere, gure zuzendari jaunak, eta sagardo kontuetan da asko entzuten duela, berari egin diote, aipatu izan diote, aukeran, guk hemen daztatu genuen eta itzein genuen, hau lupulua botatzen zitzaionean, hemen Hernan inguru hontan eta Astigarragan eta sagardoari, ura hobea zala hau baina. Baina, bueno, beti esaten dauna, merkatuan beste produktu bat gehiago, gustatzen zaienek hor daukate aukera, ni bitu kanabisa sekulez dudanez probatu, aukera izango dut, zaporea zein dan ero probatzeko. Usaina bakitu zinen? Usaina, bai. Zaporea berdin. Ez da, baina, nik kotxean debekatu da onda beti, erretzea dena. Eta dena hor tartea, baina, kanabisa, ez. Nire kotxean ezin da erre ezer. Gainera hori, usaia... Keiak eta oso aizkera. Bai, nire bai, gainera usaia hori hor geratzen da. Nire bai, behitu, etxian, bisok ez dugu erratzen, eta erretzaile bat datorren bakoitzean, kanpora bidatzeot, katilutxo batekin, erretera balkoian. Eta eske hotza itxen dau. Nire etxian ez da erretzen? Baina, nik, ala ere jendea, nire etxera ez da espaldi, jendea ez da etortzen dara gurasoen bat, bere umeen bila, etortzen dane. Bai. Orduan denbora gutxi egiten du. Jendeak galdetu egiten du oraindik inon etxean ea erre alden. Bai, galdetzotzu, Ze batzu izkake importa, egia da nik badakotela lagun batzuk, eurak ez da bela erreten, baina norbaitzek erreten badagolan, igual, ez dakit, kafia botaten edo baskalostien, ez jakela importa, niri, importa jat. Mesedes. Bai. Hori da, iruditzen zait inon etxean, eta inon kotxean, ero inon, zuk zureak kotxe baten erretzea, eta etxean, bueno, platera, parkatu. Erre ez, kozinatu bai, eta fatu xentxala dajan bai. Eta hemen txe burrata jarri dotzat. Sardeskarekin, ero hori jaten den moden, ogiarekin? Igual sardeskarekin, ez? Sardeskarekin, ez? Nik uste baietz.
eta hori apurtxo bat, nasi? Holandana nasi, eta... Atetxetan apurtxo bat anetatik atzea, ezin eskoa da, osagai pila dauz, baina saiatu algara. Ba, ez pada bio burrotara, pla! Azkarra gara. Una, Pues ba. Bai. Ba, simple eta apurtxo bat desberdina, ze beti entzalada jate ditugu beti berdin, beste modu bat, beste entzalada mota bat. Eta tortillak bai beti jate ditugu berdin, eta ontsi zigorrak eskainiko esku, beste aukera desberdin eta original bat. Gazta tortilla kurruskaria. Gazta daukagu, arrautza dauzkagu, baina tomate lehorrak, perrexilla... ezberdin ingo dugu, azkenean, esaten dugunaz. Gu hemen gaude, betiko errezetak erakusteko eta gauza berriak ere. Eta hau, bat da, eta horrela egiten da. Irabiagailuaren ontzian, arrautza bat, beste biren zuringoak, perrexilla, oliba olio txorta bat, gatza eta piperbeltza jarriko ditu eta ondo irabiatu. Gazta dirrindu, tomatea laukitxo eta moztu, eta ero sartaki bat zu ertainean jarriko dugu, gazta geruza bat jarriko diogu, eta burbuiak ateatzen hasten denean, irabiagailuan daukagun naskaetaren geruza botako diogu. Tomate lehorra gainean bota, tapa jarri, 2 minutuz egiten utzi, atera eta gero gainetik beste 2 arrautza gorringoak irabiatuta gehituko dizkiogu. Tortilla tolestu, gorringo pixka bat gehiago gainetik bota eta zerbitzatu ogi gainean. Ogi gainean esan dut, horretik eskatu dizut, hemen ogi aizien dana gateta esan geldi utzi pixka niretzako. Orde esan dakoa, ingo duena asmoa kurruskari egiteko ingo dugu gazta egin izan dugu hemen labean, ero sartaian, egin aldira olako teia batzuk gaztarenak, ardi gaztara erabiliko dugu, eta horren geruza jarriko dugu, eta ero botako dugu, nasketa hau izango dela arrautza bat, eta gero beste biren zuringoak. Ze gorringoak hemen utziko ditugu, zuringoak ona, gorringoak ona, bai. Eta horiek gero, botako izkiogu gordinik gure tortilla berezi honi. A ber, segi gurekin, benetan, emaitza nik uste dut merezi duela eta. Mereziko dagoela, babitxu. Egia da gauza bat olan originala, batzuk ez dauki olan ideiarik, aztien zirdasea faldu da, jo. Atzoko berdina da, gauza berrixen bila ibiltzen basaria, behitu aukera, paregabia. Hori da, segia da, baina justo afaltzeko tortillak badie, horako, ez dakit, errekurtso bat, erreixa dana eta beti tortillei jotzen dugula, ez? Eta beti eskura daukagula, ez, batre? Bai, arrautzak, ez dakit, nik uste dut oskailuan beti gazta bebai, eta hola, osagai nahiko xumiak diela. Egia da, munduko tortilla, errezenak agotzen artien, izango leza, tortilla frantzesa, perrexia putxo batekin, baina igual, bigarrena, holan oso jarraian gaztana izango zen, ez? Jendiak botatzen dut zabe bai, egaluzea, urdaiazpiko egosia, daulako tortillak errezaldera ina, gero lan gehiago moten dotzuna, eta denbora apurtxo bat bai bide dauena, patata tortilla da. Jendeak egiten du horreinik patata tortilla. Nik uste noia paketeko horresten zuela jendeak eta egiten da horreinik. Iten da behondikan, eta ez bakarrik honek ja, ja datozenak horrek izaten diela normalian, izuna jartzeko. Baizik eta egoten die honek, nik ikusi ditut, beste presixo baten, baina ikusi ditut olako potiak, oliba olioz beteta, eta etorten dalaia patata, konfidatua, tipulakin. Eta orduan, zu bakarrekin bizuna da, hori, apurtxo bat lehortu, arrautzekin nahasi, eta tortilla egin, eta ondo geratzen dela. Ja presixua izaten dira 6-7 euro. Baina, jenteak esango da, saien hausten diat, erregostea erreza da, gero buelta ematea eta da niri kostatzen zaiana. Errezena bai, baina denbora geixen eramaten dagoena. Bestia da, bai. Bueno, hemen gazta. Esan dakoa, ardi gazta bat, idiazabal gazta bat, olako mantxego bat, ondua, berdin zaite, pekorino bat, edo zein olako ardi gazta ondu, hartu, dirrinduko dugu, eta ero, ingo du, geruza bat hor. Hau, martxan zutan daukaia, eta, hoxe, temperatura ertainean, nik uste dut hau, txigortzen erraz ikusiko gula, 3-4 minutuan
eiten izango du, orduan. Jarriko du hemen, eta ero, hau, gurtzen zaigunean, gainean jarriko duena da, nasketa hau. Eta orduan izango da kontrastea, ez? Hemen, hau bekoa kurruskari, eta gainekoa xamurra, hemen arrotzakin. Pare gabia. Bakizu, 2015an Gasteizen inzabiera tortilla patata erraldoia, munduko tortilla patataik haundixena. Ja, bakizu saiatu nahi zela ikusten bideoa eta ezin izan dudala kadukatua da, horrelako esemara jarretzen zian. Baiz, eske honek gaur egunen agertu ziren eta bai, ete benaieran edo gongola, ez? Bai. Baina, igual ez da agertzen, bueno, galdetuko gure goiko jefiei. Bueno, tortilla hau itxeko, 16.000 arrautza, pare bat, etxien sobratan gatzena, eta 1.600 kilo patata erabilizien. Araban zerbait badakate, patata da. Hori da. Eta nik bai bidixoan nahi dut ikusi, ze kosinatzeko modua ez omen zan oso ortodoxoa eta horregatik ez ziren sartu eginez liburu errekorrera. Nik olakoak egiten dituztenean normalen izaten da horrelako paella ontzia handi bat, eta taparekin. Eta buelta... Baina, buelta ezin da, nik uste dut buelta ez diotela baten, tapa jartzen diote, eta horrekin egin da geratzen da, baina nik uste bueltarik ez diotela ematen. Horregatik igual ez otzela mongo. Bai, orduan horri esango zuten, bueno, honi deitu patata tortilla, bai... Patata tarrauz pastela igual hogez. Bai, holako zerbait, ez dakit, hortik doan, baina gutxi gora era, hori nahi nuen ikusi, ze ontzitan egiten den, eta... Hola, burura etorri zitzaidan bakarra izan zen guk egiten dugun moduan gaur. Hartu, gorritu ez du gingo bestaldea, ez? Orduan, alde bat bakarri. Hemen, gorringoak, oliba olio pixka batekin lodituko ditugu. Eta bitartian guk arrautz kontuekin jarraitza du, zigorrek gorringoakin. Eta nik errezta batekin igual pentsatzen zuela da, 80. hamarkadakoa, nahiko hortera, arrautza beteak, ez nahiko tradizionala eta klasiko handi bat. Eta, ez die oindala, zenbat izango zen, 40 urtekoa, baizik eta, da errezta bat oinda, 800 urtekoa. Ez da inzarra orduan, 800 urte, Patri, 800 urte... Al-Andalus. Al-Andalus, Andaluzian zanean, magreptarrek egiten zabien errezeta bat da, eta, espezia pila batekin, kanela sartzen zotzien pila bat, koriandroa, hiltzea, jengibrea, betetzen zabien, espezia desberdinekin, gorringo holan zapalduta, gero irinetik eta arrautzetik pasa, eta gero itzen zabien kanelakin hautzestatu gainien. Bakigu kanela, asko erabiltzen dela herrialde holan arabiarretan eta, baina antza, erabiltzen zaien arrautza beteak iteko. Eta honen errezeta egokitzen jakon Murtziako bati. Eikia. Eta zuko esango Murtziako bati, ze Antonio Sánchez. Hombre, Abdurrahman, oindala 800 urte, deituko zan... Iban Razin Altayubi. Hombre, oida. Zan gastronomo Murtzia bat, eta oindala 800 urte, bera egokitzen jako arrautze gozien errezeta. Bai, baduz holan erdiaroan, Al-Andalusen eta sukadaritza liburuak, eta hortan ikertu da. Oso, ondo. Ia, gure gazta tortilla originala. Beito, oin, txalduko dut. Hau, egin da dago, alde bat kurruskari, era bat kurruskari dagoela. Eta oin, honi krematxo usteko, ze kurruskarian geruza azpikoa badaukagu. Oin, koiara bat hartuko dugu, eta ingo duna krematxu utzi. Horretako ikusi zu hemen oliba olioa bota diot. Eta oin izango zen nolako arrautza saltza bat, ez? Bai, gorringo, hau inalditu nola sojan ondutako arrautza gorringo hiek ere. Baina honekin, errezaldera botata botaki du igolako geruza on bat. Oin buelta emango digu honi, eta hemen ikusten duzue alde kurruskaria, hemen sare sozialetan inkuzte. Zeran gustatzen zaien, Eta ja hemen arrautza apurtu diot, Patri, arrautza apurtu ezingo du. Ja, apurtu da jarri dalako. Esaten dabe, dana ez gazatzeko zeben badago bat. Bai. Arrautza gorringoan fansa dala. Oso fansa. Eta hau berez nik, ogi gainean esaten izan, baina horrela ogi gabe ere. Bai. Erdiratuta, holan.
Gehiago. Toke artistikoa ina. Hemen dokezue gure gazta tarta kurruskaria. Saldez katalana, ogia nahi izan, espero bitxu. Aurreko, gure aurrean ondan saiokoak uste dut hemen ogia, Patre. Apurtxo bat, bai ez? Bueno. Ia ba. Lehenko ogi barik. Horrela ikusita ez du ematen, Ez baina goxua dago, Gazta rautza. Osea, jazta. Ogia. Merke asko gerezte dute. Ezin da txartu atara. Etxean kosinatzea garezte gala, ez. Oso merkia, osasuntxua eta gozoa. Hau esan da, bihar... Barikoa? Barikoa. Nik oimaiako errezeta batekin etorreko nahi. Zau, aspaldi daten jatetxe on batetan egiten zuten, hilar sopa batek garriko izan. Nik... Sorpresa, zen azan. Merkatu desango. Agur.